kasino bat zen, mila behatzireun aldean. Lekua ere mugitu egin du denboraren joanean. Zarra zegon plaza berrian, berria zuen aurrean. Haizpa kasino zen lehen badauka euskeraren aditzea. Zeren Donostin beharrezko da horrelaxe aritzea. Euskerako hainbat gauza bultzatu eta ekimen sortzea. Eta bihotzez espero dugu horrelaxe jarraitzea. Urte horretan hasi zen ba herri irrati hau euskara bidez hizketan. Eta lehenengo irratsaioa urte txo batzuren bueltan. Horrexegatik gaude Joseba Zubimendik izorreta. Hasiera batean Loiolan zegon herri irratia, eta ondorenko kalekutzat hartu zuen Donostia. Albistek ta bertxolaritzak garaian zuten tokia. Euskaldunontzat beti izan da erabide egokia. Gure doinu da musikarekin beteta zegon eltzea. Euskal Herriko musikarien templua edo etxea. Hau gabe zaila litzak euskera horren urruti eltzea. Euskal zinema gintzarako ere garrantzitsua izan zen. Naiz eta gero Franko azaldu gure pantailak itzaltzen. Ala ta ere pixka pixkana berriro doa zabaltzen. Naizta geroztik ez den erresa berriro berreskuratzen. Hemen parada ere egiteko behar.
dagon hilzorian. Aitona Julian ibiltzen zaigu, irlara joan etorrian. Irlara joan etorrian. Tona Julian joan etorrian, gogotxu eta kompleto, eta kaiontan txikia izani, lekua dena sartzeko. Txoznak, paseo, tabernak dena, hemen txedegun arteko. Asi ez alda leku politako klabatu botatzeko. Irakasleen eskola bezela jarri. Naiz gaztelera izan nagusi, ofizial ta oinarri. Hemen hau ezen horrela izan, euskera beti aldarri. Eta Santa Maria ikastolen hasieran, euskeraz hortxe aritu ziran, beti bultzatzaieran. Eta euskeran une txarretan, ikastoletatik egan, zalantza dugu behar adina, eskertzeko gai algeran.
ezaguna maitatua. Horrexegatik jarri zioten horren plaka preziatua. Donostiako kantu girako geixeago zehaztua. Mikel Laboa ez baita izango sekula ere aztua. Hiru zatitan bana daiteke Mikel Laboa. Ozaoko merkatu oro ez dauka falta indarri, beti euskara oan eta eskutati. Saldu itzegin elkarbanatu, hemen ausentitzen dut ni. Garaibateko merkatu zarrak oraindik dirau biziri. Eta parean daukagun hori sarri egitegu antza, danborradan entzuna dezue, ta ez egin bazalantza. Donostiako festetan badu, berak garrantzia latza. Nork ez du inoiz joiuz kantatu, hemen Donostiako martxa. Ez bagera auzan azkena, beraz paradak akabo. Egia esan ezin zen egon, gaurkon baino gustorago. Entzule zintzo eta jatorrak, txaloa jotzen oparo. Usten dut gaurkoz bukatu dela, daurrengoan gehiago. Naizta ahotsak urratu lehen, kalez kale dinbitan ba. Espero lehen bertso friturren altu jarri zana langa. Guke oso ondo pasatu dugu, esperientzi bat izan da. Amaiera eman dieza jogun, eskerrik asko esan da. Thank you.